Beraz, ni Gabi Goia naiz. Donibane Luitzuneko ikastolari buruz hitz eginen dizuet pixka bat. Donibane Luitzuneko ikastola 1970ean sortua da, beraz duela 40 urte. Gaur egun 110 ikasle ditugu, 7 irakasle eta 6 langilerekin. Egia da, hastapen batean Donibane Luitzune ikastola handi bat zela. Urruña, Azkainetik, Ziburutik eta Donibane bertatik aurrak biltzen baitziren. Eta garapen positibo honi esker ikusi dugu Urruña eta Azkaineko ikastolak ere garatu direla eta beraiek ere orain lehen maila bat dutela. Beraz ondorioz Donibane Luitzunen biltzen ditugu Donibane Luitzuneko eta Ziburuko aurrak. Beraz horiek inguruetako errietako ikastolak ere handitzearekin erran dezakegu gure ikastola ere handitu dela. Eskualdean ikastola hainitz biltzen baitira. Momentuan gu Donibaneko ikastola beraz nunden erriko etxeak uzten digun etxe batean gira, Donibaneko zentroan. Egia da etxea handia dela, baina egia da ere jasaten ditugula, denbora txarrak eta ditugunean eta jasaten ditugula ondorioak etxe bizitza ez baita baitez bada berria eta ez baitez bada ere egokitua aurrekin ibiltzeko. Ondorioz, bai, ari dira lanean ikastolako burasoak eta bai erriko etxea, baliteke proposamen bat berba Donibaneko bertze auzo batean ikastola beraz lekuz aldatzea. Momentuan beraz ez da ezer eginik baizik eta airean gertatzen den gauza bada. Ikastolak, gure Donibaneko ikastolak noski sehaskako saretako ikastola bada, beraz sehaskako hezkuntza proiektua segitzen du. Beraz euskaraz erakutsiz eta baita frantsesez. Nahi duzuenean etor zaitezkete gure ikastola begiratzera, edo hitzordu bat galdetu informazio gehiago eduki nahizkero eta ebeago.